Egunon Euskal Herria eta ongi etorriak txorienera. Hemen gaude, Patrizia Biteli eta Zigor Iturrieta. Patrizia Biteli eta Zigor Iturrieta. Asteartea, azaroak 19, egun politxa, eta horretako bi errezetarekin. Bai, bi errezeta dotore, politx... Betu, nik gaina atzoko zuretik tiraka, batzoi ostorea gorat ez da izan, nik gaur ostorea erabiliko dut, eta zuk bi betegarri zen dituen, nik gaur ere ostore beteak ingo ditut, eta bi betegarri, bat izango da porruak eta gambak, eta bestea ziazerbak eta gazta. Oinarrian, tomate saltza bat gure etxeko albakarekin egindakoa. Beitu, albaka txikia. Albaka txikia, gu bezala. Eta horrekin, onduta. Hau nire errezeta. Bero horrena zein izango da, Biteli? Bani, zu atzo Kataluniara aldera joan zinenez, bani bai hortik aritik tirakala Kataluniara bueltatu naz, eta ekarriot patata batzuk aragiarekin, butifarrarekin. Bueno. Hoberena hastia izango da, eta lehen errezeta horrela joango da. Lehen bizi, porru eta kanpen ostore ingo du. Horretako ostorea lau kiluzetan moztu, arrautzarekin margotu eta 200 gradutara labean egin atera eta utzi oste. Betegarriak egiteko porrua txiki moztu eta erreosten jarriko du gurin pixkatekin eta olio pixkatekin. Egin da dagoenean, gambakin salteatu, patxarra bota eta hau murrizten denean gorde. Bestalde batetik, ziazerbak egosiko ditugu, ondo iragazi eta gero nahaztuko ditugu arrautza batekin, parmako gaztarekin eta piperrautz eta intxaur muskatu pixkatekin. Bigarren ostorea laukita moztu, ziazerba betegarri honekin bete, gazta gainean jarri eta irukitan itxi ondoren laberatuko dugu 215 gradutara beste 10-15 bat minutu. Eta gero hau dena, zerbitzatuko ditugu, batetik porru eta gambas beteriko ostorea, bestetik ziazerbaz beteriko ostorea, tomate saltza gainean. Orduan, tomate saltza inda daukat, bakarrik izango da hemen albaka puxeta batzuk botatzea, eta besterik ez. Lehen bizia behar duena ingo duguna, ostore bat jungo da bete eta gero labean bukatuko du, eta bestea izango da, oin, moztu ingo du 4 kiluzetan, laberatu ingo dugu, eta gero altzatuko da, ireki ingo dugu ogitarteko bat izango moduan, eta porru eta gamba betegarriarekin bete ondoren, ja jateko prest. Oso ondo, gero eskatuko estazu. Gero eskatzeko ziazerbak ze hor ikusi hotxu da bestela gero kamera aurrean etzan ikusiko da. Kabitu ez zine gaude hemen. Hau dana, nola sartzen duan? Raziokoak, zatako itugu? Bai, politxa geratzen dira. Hau, kontutan euki, ostoreakin bera bakarrik altzatu ingo dala, eta ero izango da. Hau inaldozu honekin, betegarri honekin, ero egiten baduzu egiten dudanean patxin eta azkarra, gozogile krema bat egiten dut, eta berdina, gero almendra batzuk bai botatze dizkiotala gainetik, eta behin labean inda duenean, bete eta zerbitzatzi besterik ez da. Eta goxo. Zigorrek errezetiak hasi da, baina, holaxe, hasi baino lehen, goiaz aipatzera, aurten be, EIDB-ko maratoia aspatuko dela, urtero bezala, abenduak 12an egongo gara Zigor Iturrieta eta Patrizia Biteli betan holan telefono deiak jasoten, eta holan bihotzakin, holaxe gaztieko la egiten da dontxe. Beitu, azte oso egon nahi zau ikasten egiten, eta oin, beitu, gaina, enreatu egiten zait, gero askatu... Olatuek eskutitza ekarri dute. Hori da, aurtengo abestixa, eta ikerketa joango da, bihotzen gaitzei, hori ikertzera, ez? Eta beraz, emango dugu informazio gehiago egun honeitan, baina, jakin deizuen, abenduak 12 zita badaukazuela gurekin EITB-en. Gurekin eta Euskal Herri guztiarekin. Bai. Hori da, behitxuk, gaztiek esaten dabe, holan bihotza da hori betikoa, ez? Ja, baina nik horik lehen antzundu lehen aldiz. Benetan, hau behitu, da, horako forma, baina gero da, bihotza muskuluan forma, organoan forma da, hau. Imaginazio pixka botata, eta izan daiteke, baina. Nik esan, gaur lehen aldia entzuna la hori. Zigur, zure seme alabek, hola dakixela. Ze gaztiek holan eitzen dabe gaur egun. Ordan zer, holan esateko zerbaiti nola esan, a ber? Ni holan iten dit alabak eta zema behar duzu. Pizun bat ingo izut, 50 euro zema behar duzu. Ez, argazkitxetan eta holan agertzen diela. En fin. Gazteria, ja zarra garatu gara. Amaika ikusteko jaioa gara, zaten da modua. Zarra gara. Ostorea,
arrautzarekin margotu, gehien batingo du, hone bakizue, kolore polit batekin, ataratzeko labetik. Ez paduzu margotzen, ez da nahi eta nahi esko, egin beharreko gauza bat, Eta zigor, keinu hontaz aparte, beste berrikuntza batekin nator. Bota. Porrua, sortzi, testura, ezberdinetan. Hori, ama jatetxekoak gero ez zuten inolako zerbait ere izan zuten, ez? Omen alditxo bat olan porruari indakoa. Hori da, Gorkarrikok eta Javik, Javi Rivero gure EITB-ko kideak, hemen bere jatetxea Amatolosan, egin zabien olako, porruai omen aldixa, testura ezberdinetan. Eta azkenean egin zaben, porruakin, lehenengo erregozin zabien, hori da, holan basikoena. Holan gorritutako porrua. Hori bai, hori da nogutzen dago. Hau da, porrua, alegia. Hori da. Gero sustraiak bai, holan oinarri bat itxeko. Gero inzaben porruakin einako olixo bat. Olixo horrekin eintzabien fokatxia bat. Jesus. Berez? Porru fokatxia. Gero porruakin einako menier saltza bat. Gero porru patata krema bat. Hor gora etorri ziren. Hor klasikoak. Eta azkenik porru errautxa. Txoin. Eta gero, holan, edari hori maridatzeko edo lagungarri bezala, ezen porruakin einako kefir ura. Berezan olako, eta izena zein izan porrua. Horrela ditzen zen, esan ditzen, porrua marre testu, ez, porrua. Ez que lehen, bakitzu lehenko goimaeko jatetxietan izenak eta izaten ziela oso luziak, egingo zabien dana saldu porruan sustraiak ez dakize, ez dakinola, baina gaur egun zoiz da, bizena duia gehiago minimalistak, porrua. Osa, gure izango zen, ostorea, porrua eta ziazerbak. Hori da, baina, eta ez noan jarriko, ostoa, porrua, ziazerbak. Ja, ez, egia da, batzutan, bai agertzen zala lehen zan, porrua, 8 eratara, eta ero letra txikian azpian, denaka gutxora salduta. Baina, hori gaur egun, hori zerbitzariak jakin beharreko zerbait da, eta zerbitzariak azaltzen dute gero zer dan. Eta gisa, zuk bakizula, olako jatetxe batera joaten bazara, eta irakurtzen zu porrua bakitzu, ez dutzuela platero baten gainen hau jarriko golan. Ero bai. Ez que hori olako, esatu zu, a ber ze oturo ete zaien, baina, bai, teoria normalean, ez. Teoria normalean, alakoa izaten da. Eta hori goimaieko jatetxe eta baina bestela, gehiago, eguneroko jatetxietan, eguneko menua eta zerbitzatzen dienean, porrua bai presente, azkenean euskal sukaldaritzan pila bat erabiltzen da, porru patatak, eta holakotan, kremak, erregosten, azkenean bada oinarri plater askoena. Saltza askotan nahi eta nahi eskoa. Bai, eta asko bai esaten daue, ni egizara tipultzalian azela, eta nik tipula asko erabiltzen dut, baina batzuk tipula igual fuertegia pentsatzen jakela, eta batzuk erregosteko, tomate saltza bat. Batzuk porrua botatzen zela. Ni hortan, ze gaina, zaporea niretzeit iruditzen berdina. Eta badaude, bilu, legunean Rosario, egin zen un Rosario, ez? Rosario tortilla, makaio tortilla. Hor esaten, bereien sekretua porrua botatzea. Ni, reseta batzutan porrua ulertu nezake. Ekipula berren, hori mitoetakoa da, esate zuela jendeak, bereien sekretuetakoa, kipula erabili beharrean, porrua zala, erdi eta erdi. Eta nik hor, batzutan porrua ez dut ikusten, ez zaite aututzen. Baina ganbekin eta bada klasiko bat, porrua ganbekin, kitsi batean, ero horrelako gaur ingo dugun ostore batean, hau bai badala kombinazio ohikoetako bat. Eta perretxikoa bai askotan. Gurina eta oliba, erdi eta erdi, bestela gurinakin bakarrik, erra iten dalako. Eta hau bai, zu motelean ondo erregoziko du, eta ondo erregozita daunean, hemen dauza, jakamak hauek izostuak saltzen dituztenak, hoiekin ez dut hemen dirutza ordainduko honetan, ez du merezi, eta hauekin goitu gero, behin erregozita daunean, salteatu goitu, eta hemen daukat paiar pixka bat, zaporiak eta altzatzeko eta gozatzeko gainera. Oso ondo, holan, ama jatetxean porruai, porruak emototzen joku asko, eta ganbek, emototzen los fueros jatetxeko jendiai joku asko. Ondo, los fueros jatetxea? Los fueros jatetxea dau Bilboko aldezarrian, berez ezaten da Bilboko jatetxe zarrena dela, 1878an zabaldu zan, baina, gero jabez eta aldatu zabien, eta sukaldarixa, Pauli Barra, nire ex bizilaguna.
Bai. Lehen bizilaguna ginen, baina ni etxe saldatu naz, eta ez gara. Eta bai, berak dauka jatetxe bat, eta Goimaeko jatetxeetan eta egonda lanian urtietan, Fernando Canalesekin eta gero berak zabaldu zuen jatetxea. Eta bertan, itxeitxuste, bertan nahi zauen berak errekuperau, los fueros jatetxe tradizionalien itxen ziren platerak. Eta bertan ziren, gambak plantxan. Eta itxeitxuste holan, gambak plantxan razioak eta oso goxuak, baina gero gambak erabiltza itxuste bai, tempuran, gero itxen daue bai, Bloody Mary bat olan gambakin, arraiz sopa, gambak emotatzala bai jokua. Ez, orduan? Eta guk askotan erabiltza ditugu, gambak gero tarrezkak gero, hainbat eta hainbat errezetetan txorien erabiltza ditugu. Gaz pixka bat, porruei, erregosten juteko askarra, eta hemen, zehazerbak urbiltzen bai izkiazu, ingo dituguna da, egozi, baina minutu bat bakarrik, izango da, erdi galdarrestatze bat, ira zingo ditugu ondo zukatu, ostu ondoren, eta ero txikitu ingo ditugu. Eta horrek izango dira, gastarekin batera, pigarren betegarria. Bat martxan daukagu, eta pigarrena, hausia. Segitxuen, Eta hau geratuko da, ezertan, hemen 400 gramo gutxi gora eroa daude, eta geratzen dira, hausia, esku baten, olako eskukadatxo txiki bat geratzen da hemen. Azkenean. Hau da, irakin aldi bat, batikoin. Hemen, tope. Topera. Topera, martxan dela. Edo, boost. Ez bost, boost. Boost. Hementxe. Eta gero, tartian bebai, intxor muskatu erabili bezu, ez da? Hortxe dago. Hori jungo da, gazta eta ziazerba betegarriarekin. Hori berez, intxaur muskatua Europara ekarri zabien Portugalarrek, esploratzaileek zean Indonesian deskubritzu zabien, 16. mendian, eta ointxe kroketak etxe ditugunean, intxaur muskatu botatzen zago. Nire etxian ez? Baina botatzen normalen. Bexamelaren lagun ona da. Bai, edo hori esaten daue. Nik egisa da, intxaur muskatua ez daukatela oitxu erabiltzeko, eta erabiltza dutenean izaten da geixo plater gozoetan, eta hola oso espeziatuak dienak, baina, plater gazizietan bebai, onartzen da, eta emototza bere ikutu, bere ikutu bere zixa. Berez, ondo geratzen da. Etxean ez daukat, onartzen dut, ez daukatela intxaur muskaturik etxean, baina, hainbat eta hainbat errezetetan erabiltzen den zerbait bada. Erabiltzen gainera ez bakarrik sukaldaritzan, baizik eta medikuntzan edo estula tratatzeko erabiltzen da. Holaxe, amamak eta saukien olako erremediotako bat, ez? Erremediotako bat, eta kosmetikan ze da azalan kalitatea eta hobetzeko. Olako lixotan, eta krematan eta erabiltzen da. Usaia igual, ez dauka holan atseginena, normalen kremak eta beti vainilla usaia, arroxa usaia. Baina onurak emango izkigu, ez? Hori pixka bilatzen duguna, ez? Hori bai. Eta esaten da gainera, salerosketa 17. mendian, edo 15. mende bitartean hor, sala gaur egun petroleoana izango esan bezala. Oso garrantzitsua sala intxaur muskatua. Berez, pentsau, gaur egun daukagu hor supermerkatuko balda baten, beste espezia bat gehiago izango esan bezala, baina... beste espeziak ere, beira, antolatu zuten hor bidaiatxo bat, Indiara joateko, eta dirutza, garai hartako dirutza izango zen, espeziegati bakarrik. Gero, urrea eta karri zuten, berez, espezia bila jutzien, ala ere, lehengo bidaia, espero zutela baita urrea ekartzea, espeziekin eta ordaindu ahal izan zuten, eskerrak ekarri zituztela espeziatzu. Hau, irakiten beste segundu gutxi batzuk utziko ditugu, iragazi eta ostutzen. Eta hemen bestaldean, utzi duena tomate saltza egindakoa eta albaka osto batzuk. Albaka bakizu daudela, horria osto handiduna, osto txikikoa. Eta honek, irakiten utziko hemen poliki-poliki. Eta osto txikixena, osto handixena nik entzalan dako, eta osto txikixena eltzuak eta... Usatzeko? Bai. Saltzetako eta oso hori esaten dago. Ondo geratzen dena da, baita, fregituta, ostoa handia guk genukan, antzean genukan bat, errezata, itxasan fregitu eta kurruskari geratzen da, eta apaintzeko eta holan polita da, eta gaina goxoa dago, Bai. Hau, kanpora. Gero, intxaur muskatuana, holan, normalean gutxi botatzen dutzagu, ez dutzagu asko botatzen espeziak normalean, baina 5 gramo baino gehiago egunien jati izango zen kaltegarrixa. Lata be, gutxi jarri dutzagunez,
onurak komentatzea, askoz be onuragarriagoa. Antioxidatzailea da, lasaigarria da, eragin antiinflamatorioa bai badauka, eta garuna babesten dau. Beraz, bada, espeziat jokua emote dozkuna, saporia emoteaz gain. Hau da, garunana zelan da, nahi dut esan, horrekin kasko gabe jo naiteke bizikletan, ero hortik hartuta, ez? Txiste horrek, mesedez. Ez da holan hautxien bota bizula, baina ez dakit. Nola bait jaten bozu, ingotzu zehose. Baina, ez dakit intxaur muskatuakin bakarrik, gero porru asko jan, edo porru asko erre da hori hartzen bozu, nik uste garuna pikutara joaten jagatzula alata, be? Bito, ez du proba inoz porru handik. Ez. Ez daukate... Ez dozu esebez galtzen. Ez que erretzeanik ezin nuen da. Ez da izan da. Bueno, ikusti duzu, ze gutxitan, ez da geratzen ezerta. Hau, ondo txikitu, txikitu ez, zukatu, eta gero txikitu ingo dugu, eta hemen gopor batean... Hemen zauko undana toperaino, hortan geratu da. Ezertan. Hau, nola, izostua saltzen dutena, holako taulak horre egia da ere, batere ez dute okupatzen, baina pixatu egiten dute, holako horrek berrunda bertamarrekoak izaten dira holako karratatxoak. Eta horrek ere... Ondo zukatu behar da, aldan ur guztia zekero ez duguna nahi da, ur hori ostorearen betegarri moduan doanean botatzea. Ze ostorea dana bigunduko liguke eta kostatuko litzeuke gehiago egiten. Ondo zukatu, txikitu eta gero parmako gazta, arrautza eta orain arte ongaren hitz egiten intxaur muskatuak gehituko dizkigu eta bizango da gure bigarren ostorearen betegarria. Eta labia piztia, kosinatzia, ostorea bebai erabiltzia, bada zehose udazkenakin erlazionatzen dugunak, ez? Egunak motza bakitzen die, hotza apurtxo bat hasten da, eta gogoa izaten dugu, etxian sartu, ez dakit pelikula bat ikusteko, geixo, etxeko planak egiteko. Zigor bakigu ez dela talde horietakoa, zigor egun oso dago etxetik kanpo, baina, beste batzuk bagara holan, ez dakit, etxian egotekoa. Zazpertzen? Baina, zazpertzen ez. Hori da nire udazkeneko plan perfektu, esolako txokolate berotxo bat, etxian, eurixa kanpuan, ni bero mantatxo batekin tapauta, zigor hor kalian, bustitzen. Kalian ez, baina, kalian batzutan, atara etxean egoten badakit, baina egun osoa, holan iten dutena, goiz osoa etxean egoten, hori ez da hone izan behar. Osa, aize hartu behar da, D-vitamina behar du, naiz eta eguzkia ez egon, bakizu, kanpoan egoten D-vitamina daukagu. Nire gisa da, hor, aitortu jotzut, egun oso osoa, hau da, esnatzen azenetik, gaberarte etxean egotekoa, saia itxen jatela. Ni urten bai ala bai. Osa, behintzat kafetxo bat hartzera, edo bueltatxo bat ematera, baina gero etxean orduak eta orduak pasatekoa bebai banaz, Igual, goixien atara eta gero atzaldian, lasaitxo etxean. Udazkeneko planen artean, hori izango zen, nire gustokuena, umiek, ontxe ingo zabien, ez dakit, ostuak bildu, ez? Hor zuaitzetatik eta jausten dienak, horako menditsuak egin, eta hori bili jolasen, da saltoka eta holakotan. Beste batzuk nausixauak, perretxiko bilketan. Beste batzuk, gaztainerre eguna ibarren ospatu. Eta beste batzuk, ostuekin bebai, jolasta ez aparte, etxera eruen, da horako eskulanak itxia, margotzia, eta horako esukumiak daukotzula, hortan itxea zuen horako ostuekin eta. Gustatzen zai hartu horbela eta hartu tolondako gora bota eta gaina erortzen zai, lehorra donean, noski. Baina... Etxera eramateko eta eskuranek itxekoak ez. Bi makila hartu eta espataka egoteko euren artean letxiak emoten egun guztia. Osa, beti, aita makila, bat agertzen da kristona adarrakin, besti ez da izat, eta holan, denbora guztia. Hau da, ez dira aspertzen, eta gu ere eskara aspertzen. Katuan umiak? Katakumiak. Katakumiak. Niri igual lasaixauak urtengo jat. Ero ez, euskalo, horrek bakizu ez daukala zekusirik, Bate daki. Nere amaiur, ni baino altu da. Orduan katakumian sistema hori ere, ez da, euneko zehatza esan dezagun, Balan, bitxikeria moduan ostuekin, intxaurronduan ostuak jausten dienean, daukiolako posoi naturalantzeko bat, eta horrek ekiditen dau, euren aspixan, landare berrixak eta hastia. Orduan, horre bai jaso inbidiela, ez dakit, holan
zure etxian jausten bakatzu behintzat, eta jardina daukatzu, edo belarra baldin daukatzu, hori hobeto kentzia daukatzu. Bai. Ondo, jakia. Bai, normalian holan saltzen dituzte olako, kendu biharrean, jendeak eroste ditxube bai olako herbizida batzuk, aukeran horrek ez erabili, mesedez. Horrek oso, benetan, ja. Zen ez, ez batere osasuntxuak, horrekin kontu zibila. Naturalki kentzen bozu? Aukeran hobe. Bale, Parmako gazta, arrautza. Idia Zabal gazta, edo zein gazta ondu, ez? Ondua, bai, hori da. Hau, ona, eta intxaur muskatua neurria. Tala, bexamelan laguna, eta bai gaztana, eta... Piperretza. Betegarri desberdinela. Eta, gatz pixkat, askorik ez, ze gazta bota diogu, eta gazta honek ja berak badauka indarra. Eta hau izango da, bueno, horreiko lehenengo betegarria, bigarrena ikian nahi dira. Bigarrenak, bitu, labekoa, pi daukat. Ja! Bai, sartu izkep, 15 minutu, patre. 15 minutu, juntza izkio. Hori bai, askar. Egan, hau, martxan jarriko du berriro. Itxura Erretzen goxua, baina lasai, ez da ezer gertatzen, irriparri emarra, ez mai. Eta hauek izango zen, gero irekiko ditugu ostutzen direnean, eta porru eta gamba betegarriarenak. Atzoko kataluniar krema ero izango nuke ere, hartu, ireki, bete, glasa azukure pixkat, ero lan bota, eta listo. Almendra txigortu batu bota zen badizkigu, pantxin eta askar bat izango zen. Kalte ez dutza ingo. Ez, bueno, beste aukera bat, inaldugu, lehengoa eta postrea. Hori da, eta dana ostoriak, bueno, horrek lekuak egoten die, krepak eta saltza dituztenian, ukitzen da ez, menuan erdia gaziak, eta menuan erdia gozoak. Bazuk ostore den da bat aldozu zabaldu, bai, horrekin? Bueno. Pizzak eta egoten die, bai, legunean hartu nahi pizza bat gozua, kakau kremakin. Hori, txorienen lehen jogu noiz bait, bai, igual bai, ez? Horan, pizza gozoa. Nik inda daukat aspaldi Nutellarekin daulako txokolate kremarekin, da ero koko birrindua trampanto joantzeko dolan indakoa. Ingen duen. Baina enaiz goratzen oin... Bueno, ikusiko, txorieneko errezetategi luze hortan eta bestela eingo. Vale. Bueno, hau, papela azpian jartzeana da, taula gau da, sukaldeari egiten duguna, papela jartzen duzu bustia, eta holan taula ez da mugitzen ezer. Eta gaina gero, maia garbitzeko balio dizue. Aukeran, jartuko hemen, eta egingo duna beste ostorea zabaldu, eta betegarri honekin bete ingo dugu. Hone, porrua hemen doa, poliki egiten. Gure tomate saltza bakanzu honetan ondua, albakarekin, hor ere, plo. Eta gero laban sartuko zu berriz? Ez. Hone ja gero da, hartu, ireki, betegarri honekin, eta tomate gainean zerbitzatu egiten dugu. Bale, ez gero ikusio gazta da igual urtzien aizin duen, edo... Horrek darama, ingo duna oin betegarria, bitu. Salduko izu. Laukita moztua dugu. Laukiaren iruki itxura eman da betegarria, hau jarriko dugu, eta horren gainean gazta jarriko dugu. Orduan izango da, estra gazta. Bale, bidez berdin, ez dut lertu, pentsatzen honek betegarri batekin da beste batzuk beste batekin. Ez, horrek alde batetik, hemen dauzan ibisa flakarri jutustoren, orduan. Gutxi gora era, a ber, laukia, aitor, no, holan, laukia, orgoitik ikusten duzula, bai, laukia, ez? Alde berdinak izan bidide, eta maia... Bueno, gutxi gora era, Ekusi duzue nola ibili nahi zen, ni bioz bat hilego atzamarrakin, ideia bat intzaitezten, hemen ere antzekoa. Eta orduan, hau sobera izango dut, baina gero luzatu eta, bueno, atzo bezalako kurrasantxo batzuk gero inaldi jugu. Hemen, biteli, hartu. Orduan izango dir samosantzerako batzuk. Kontuz tomateakin, Tomatean erredura oso arriskutsua da gainera. Baita ere. Karamelu eta tomatea... Ojo, guira, esaten da, niela modatek esaten zen moda. Hemen, jarriko dugu. Horrela, iskinak eta gero batu imar dugu, orduan tokia utzi behar diogu. Bai. Eta gazta, hemen dauko behi gazta, kasuetan mozzarella antzeko bat, eta hau ere... Ondo urtzen dana. Iruki bat ingo dugu. Horrela. Bueno, nostore desberdinak, bat betea eta bestia labetik kanpo betea. Eta oin, arrautzarekin iskinak margoztuko ditugu. Eta jungo da, horrela.
Ba, ideia politxa, gaina, Ostoria ontxe hori, udazken partian Gabonetan bai pila bat erabiltzen daulako mokadutxuak eta itxeko. Beraz, baitu, beste ideia bat. Sardeska bat, Patri, eta hau. Jo, bakitzu badauela, olako, eske ontsa akorda unaz, empanadiena, eta bakitzu olako empanadilla marka bakarra dau. Supermerkatura zoiaz, eta badau empanadilla marka bat. Bai. Empanadilla gero zuk etxean eitzekoak, bakitzu. Bai. Bueno, bat nik uste dut danok erabili izan duguna. Eta hori, Ukrainako gerra da hasi zanean, desagertu egin zen. Marka hori? Marka hori, horako estokeko, estoka apurtu egin zen, eta desagertu egin zen supermerkatutatik. Vale. Eta esaten zabein, bueltatuko da, eta oindala, 2 aste bueltau dala. Bai. Isa urte baten ostien. Eta baina beste marka batekin, buelta da, eta jendeak esaten dau, hori ez dala berdina. Eta jendeak 2 botatzen dau faltan, originala zana, holan kurruskari geratzen zana, fina, eta bestia omen da gehiago, potolu hau, edo gehiago Argentina erara. Beraz, ez dakit bueltatuko dan, empanadilla originalen kontua. Ze etxian batzuk saiatu diolan etxian itxen eta goreak, baina ez diela bardin geratzen. Ez da berdin geratzen, Ez. Berez, etxean badaude errezetak, etxean egitekoak, nahi bazue, empanadianak, eta ez dira horren zaiak, orden egin aldituzu. Ez, baina potoluak geratzen dira. Bueno, gamba, zua higo diot, gamba barrura, 2 buelta, eta patxarra. Vale. Hortxe. Zuari ez diot eman behar, ez dela gainean daukagun kamera erreko da. Ez da flanbeatuak, ez dira flanbeatuak. Hori da. Honi, piperbeltza. Eta gatza. Esku zabal. Eta hau da, gure gaurko bigarren betegarria. Utziko du hemen, hoxe, 4 minutu gambak egin arte, eta bien bitartean jungo naiz, hauek ondo izten. Berdina izango da, betegarri pixka bat, gero gazta pusketa bat, itxi. Eta hau labera doa, hoxe, beste 4 minutu ondo margatu errundore. Orduan, utzi dagun hau egiten, besteak sartuko ditugu eta bintxegatuz. Nik hementxe kartzatzu zuria laban dagoen bitartean, egingo ditugu patatak, Kataluniarera. Eta nola da, Ez die Kataluniarera da, bakarrik, jatetxe bateko erresta bat hartu dut, bertan oso berezia dela eta hola nahi biot. Lehengo patatak zuritu ingo ditugu, xaflatan moztu eta berakatzapurtxo batekin 180 gradutara. Gero butifarra zuritxu eta kosina egingo, txikituta apurtxo bat, eta izango da patatak oinarri bezala zerbitzatu, gero butifarra gainean eta boiura apurtxo bat. Beraz, platera oso sinplia da, baina egisa da, ez dakit, jatetxe horretako plater izarra dela. Berez... El Tinars jatetxera juntzeko patre. El Tinars hori da, Gironan. Michelin izardun jatetxe bat. Eta, jatetxe honek badauka, fama hori, pixkat, uztartzen duela tradizioa eta goi mailako sukaldaritza, Olako, fusio batero egiten du. Eta hori hemen gertatzen ari da, Hemengo goi mailako jatetxe pila bat ere, gero eta tradizioarekin lotura daukaten, ero lehengo errezeta errexak, ero esan dezagun, lau osaekin direnak, egitera joaten ari dira, eta jenteak hori behin goiotan esaten dugu hemen, Hori nahi du. Jenteak lehen garai batean, arrain sopa etxean izaten genduen, babarrunak ere astero, eta oin askotan, olakorik ez dugu etxean. Orduan, egiten dutena da, jatetxe batera joan behar da, horrelako errezeta jatera, eta gero eta gehiago eskaera hori badago, ez? Bai, eta horretarako gainera, eskatu ditut internetetik, hemen aurkitzeko saia die, bi butifarra berezi. Hau da, el perol herrikoa, hola egiten den berezi bat, eta hau da, beltza, butifarra beltza. Berez, hori bebai, karo, igual hau esposo aukitzen, izango da, zaket, odolostiaekin eta horako butifarra batekin. Saltxitxakin. Saltxitxa, egia da butifarrak, ez da saltxitxa baten zaporia. Baina badago de olako Brasburterako, olako saltxitxa batzuk, antzeko zaporia, ez dala berdina, baina eukinezean, erabili aldozula, eta, hemen arategietan
jendeak honek saltxitxa egoziak gero identifikatzen ditu beti horrek, bueno, sortzina paketetan etortzen dina txiki horiek, dana plastikoa besterik ez direnak, horrekin ez, baina badaude, gure alakin pila bat, gero eta animatzen nahi dira, horako saltxitxa beraiek egiten, egoziak esan dezagun, Frankfurt erakoak eta, bueno, butifarra ezean, olako errezeta batekin ere moldatu halko zinateken eta zerbait goxu bateako litzei zuen. Ziur ondo geratuko zen, patata oinarre bezala danoi gustatzen jako. Gainera gero, holan, ez dakit euskara zelan izango zen, panadera da, holan, okinerara. Xerratan. Holan, xerratan, kurruskari geratzen diela, baina apurtxo bat holan, zaporetxuakin. Butifarra eta... Eta zer doa, nola doa, lehenko patatak labian? Lehenko patatak labian, eta bestia berez mikrobuin laban itxen da, baina, bueno, nik salta ginean egin got. Honek, azala kendu, txikitu ondo, bai, errezetia holan aurkitzu dut. Vale. Berez, bueno. Oso ondo. Bueno, hemen, aspaldi ez du hitz egin, hau honena, adimen artifizialaren inguruan. Adimen artifiziala. Pentsatzen hauen, Alberto Arizkorreta. Ostra, bai, horre ere, adimena ez dakit, artifiziala, gehiago, adimena. Eta artifiziala ez, naturala dauka, eta asko, handia, egia da, batzutan, Alberto, esertzen danean, berak ikasketak irakasleako, egin zituen, eta jartzen danean irakasle moduan, Patreoni horre esertzen gara. Hartu lekua. Hartu arnasa, lasai, eta haitxu sermoia. Zebatzutan sermoiak izaten dira. Hori bai, jakinduriaz betiak, eta asko daki. Gauza pila. Bueno, kontura, gurera. Adimen artifiziala. Galdera bat indiot, ez? Euskal Herriko eskualde bakoitzeko errezeta ezagunena ero famatuena zein da? Esanguratsuena Euskal Herrikoak? Bai, hartu, Arabakoa, Gipuzkoakoa, Bizkaiakoa, Arabakoa. Etxoin nik esango lehengo. Goxua. Ez? Perretxikon lan... Perretxikoak eta gatz baba. Hau da, babarrun beltzakin eta perretxikoekin indako... Hori da, ezagunena. Indako errezeta bat. Ez dakit nondik atara duten, hau? Esan ni sekul entzunga den neukan. Bigarrena bai, Bizkaikoa entzunda neukan. Izango da bakaioa Bizkaitxan saltzen, ez? Markustarri, zuretzako. Eta esaten du, hau omen dela Euskal Herriko errezeta oberena. Aak esaten du, ez? Ez da guk esaten du, guk adimen artifizialako aplikazio hortan sartu, eta nik klub ranero era gustatzen gehien, niri bakaio. Gero, Gipuzkoa, zein izango zen? Pantxineta edo Gilda. Txangurrua Donostiarrera. Alaba. Ni hor, betu, txangurrua Donostiarrera egia da, badala oso esanguratsua den errezeta bat, eta oso goxua dela, ni asko gustatzen zait. Nafarroa garaikoa, pikillo piperbeteak eta tutera korburuak. Vale. Lapurdikoa asoa da, hau egiten da... Bai, aragisakin eta oso goxua. Bai, horako sopak oso da. Gixatu bada. Gixatu, hori. Zuberoan garburea, eltzekari bat, potentea, hemen ingen duen, gaina makilla sartu behar da garburean, egurrezko makilla, eta erortzen badalde batera oraindik ez dago ondoina. Hor, xut geratu behar da. Hau da, trinkoa. Eta behin Nafarroan xingarra eta ardikasna. Zogoxua. Bai, klasiko handi bat. Bueno, hau, aak esan gabe guk ere gutxi gara, bitu Arabakoa ez genuen holan ez hautzen, baina bestela, nik uste dute, nik jongo zen. Bai. Zula, ikusten du denbora egiten zabitzala, Patri, tokia lau, nahi duzu sartzea bitartean? Bai, sartuko hau? Bai. Venga, sartu iso. Bai, tolan, behiratu itenden nola duen gure ostoreak. Ja, 2 minutu besterik ez izki falta, Kolore pixka falta zei honi. 2 minutu bakarrik? Txura daukaten honek. Segitxuan orduan. Nik bitartean, txikituko tonek, odoloste butifarra honek, lehengo azalak endu bijake, gero txikitu, bero aldi bat emon, eta jesta, patatak india dauzenean, hori holan boiurko jeraka batekin zerbitzatu, eta listo. Hau, simple-simplea da, haitu, Michelin izarra dauka, baina errezetia jarraitzeko... Eta boiurrezek, hau potoan saltzen dutena krema... Bai, berez eura jatetxen itxen da biena da boiur freskoa. Baina, dirua gaztau dut, hemen hau, Kataluniatik dira diostie,
Hori. Portiak eta dana, ordainu bihar izan dut, orduan esan dut baitu. Jendeak askotan esaten du. Xume aldera. Hor da, ze hemen egin izan ditu, ez? Errezetak munduaren nik uste dut alde guztietakoak eta gaur egun, sorionez, sorionez nik esango nuke. Internetez, ia daneterik lortzea badao eta etxera bialtzen dizute, eta, hemen jandu kangurua, kokodriloa jandugu, bisontea jandugu, jan itxart ditugu, hainbat eta hainbat osagai normalean gure albategietan, gure dendetan ez ditugunak aurkitzen, baina aukera badago etxera izostuta, ekartzeko. Eta horri ezer, gure egunerokotasunean ez ditugu sartu. Bello, atzo ginen ditze egiten, fruito esotikoenak. Ego Ameriketatik hartzi dizkidutena. Hombre, horre bere kontra daukate 0 kilometroko ez direla. Argi dago, eta horrek ekartzen, hor badago, dagoen kutsadura, eta alde, aukeran, nahi hau ditut, hemengo... Errege sagarrak. Bai, sagarra, laranjak ere, laranjak oida sasoia jatekoa, nahiko gertukoak, Euskal Herrikoak ez dira, baina nahiko gertukoa dira, ze udan jaten ditugu laranjak eta horrek Ego Afrikatik ekarrita dute. Ego Afrikatik itxasontzian 3 aste tardatzen dute hona ekartzen. Orduan lehenko eta behin, pentsa, heldutasun puntua zein izango duten, noiz jaso dituzten, ze aurrena 3 aste egon behar badira itxasontzi batean, eta gero, dendan beste hilabete gutxienez egon beharko lukete. Beitu zigor, lehenengo gauza jasangarrixa ez dala. Ez da jasangarrixa inundik inora. Eta gero batek, igual pentsako da behitu, jasangarritasuna niri bosta xora. Holan, diru aldetik bai garestixa bai izaten da sasoitik kanpo, eta kanpotik etorten dana, berez, diruz eta gero zaporez ez da egosua izaten orduan. Egoista apurtxo bate izaten bazara hortik behintzat. Zure okerrego, zapore gutxiago, garestiagoa eta... Eta gainera jasangarrixa zero. Zaporik gabe eta garestiago. Orduan... hemen txe, bi butifarrako lan joango gara, apurtxoka zapaltzen, eta nahazten. Eta honei? Sasi boiurra. Sasi boiurra, bai. Hau geixo bizaten da, normalian, perretxikuena, geixo, nahazketia, eta... Zapore aldetik eta, ez dauka, egia da bestea boiurra benetako lortzen dugu, apur batek ze zapore daukan, baina bestea, hobena izango da, hau, eta patatak egin da egon arte, ostorea ere, behitu, hemen daukat betegarria, alde bat, hau, berotingo du gero, eta izango da, hemen, irekita euskadan hauek, betetzia, tomate saltza listo daukat, eta ero zerbitzatzia, tomatearen gainean. Dana batera. Montxot. Berriro, toki aldatu gara, eta hemen daude, betetzen, gamba eta porrodun ostoreak, eta hemen dauzkago egin da, bestia, ziazerba eta gaztadunak. Honekin beteta etzien txarto geratuko, Gaina indot bat, bersio bat, barruan daukadana, izan dana, barrua sartu du, egin dut, horren betegarriarekin olako bete dut, norbaiti horrek irukiak egitea ero espadu nahi, saio irutzen basaio, holan. Orduan, aukera ezberdinak eman dizkizu, eta Patrik esan duena. Betegarri honekin ere, ziur? Bai, primeran. Kalterik ez. Ego, bexamel batekin, ziur baukotzuela zuek betegarri bat prestatu, perretxiko batzukin bebaiko. Hemen, bexamel bat izan ezkero ero, koiarakada bat, ni botako nik, nitan enuken astuko. Koiarakada bat, holan, puntu krematxo emateko gehiagik bai, eta ondo beratuko zen. Bale, orain, tomate eta albaka saltza, hemen, erdian. Hoi izango da oinarri, eta zei zailo itzatuko itxuzu, bixak? Biak, plater berdinean, eta hoi izango da, ez da hit, jaixo, bi gara, elkar banatzeko eta holan, bale, jandriko genioke, hau, eta ero moztuin bar dira beraiek. Zuk frito bariatuak ez, baina ostore bariatuak. Hori da. Eta, hau, hemen tximiniak indizkiet, itxi dira, hor zehazer batzuk atera dira kanporantza, baina tximini bat eitea perrezko da, Empanadotan eta bezala. Hori da. Eta hemen daukazue, hemen dituzue, gure ostore beteak, batzuk gazta eta espinakekin, eta besteak porru eta gambekin. Hau, alde betera. Pasa, horrena, hau. Hau, gehien bat, utzago da belako. Bitu? Hasta, ikusten gainekoa, baina hor da urtuta,
Uitarteko, zapaldu. Mexua, berua. Nola, mantentzen duen berua honek, Bai, ez da. Tomate saltzakin eta, ona. Tomate saltza oso ondo geratzen da, benetan, ikutu berezia ematen diola. Eta hau izango zen, gure gorko bigarren. Honek geldi hor, gamba eta porru betegarrirekin. Kaixo lagunok, berriz aldatu gara lekuz, ezta? Zigor? Hementxe gabiz, buelta eta buelta gaur. Bai, telebistaren magia, haizu, zuk sartzen duzu labean, bapatea olako metalesko erretili bat, eta ero bustinezko ateratzen da kanporara. Zigor, trukoak ez kontu. Olako kontuak egon gara, humorea ezin da galdu inoiz ez, eta azkenean zu bakizue, zerbait, gu ezin gara da egon hemen lantalde guztia, hauek kobratzen duten guztiarekin, orduko guri itxoiten hemen patatakin dagoen arte, orduan lehenago sartu ditugu, erretilu hortan, eta besteak egiten dauzkagu gero etxea emateko, hor bota ez da botako dezer. Eta hemen daukazue, lehen esan dizudan ideia, indudala, horrelako bat bete dut gaztarekin eta ziazerbekin, ezberdina. Baina, bueno, hone daukan itxura, ez dauka honek, Ustaitxo bat. Bai. Patatakin, eta ointxe beste ustai bat, zera jarrikotza hau, butifarra. Vale. Eta honek, boiurra hemen zeukan, ez? Hori da, boiurra hor jarriotzat, eta gero, aukeria hemen jartzeko, perrexi apurtxo bat. Ez dakit, olako pinazi batzu bai ondo joango ziren. Baina berez, jatetxean holan atalatzen dabe. Eta patata holan eserratan ez da pure bat, patatana ez, holan. Holan. Holaxe, beraz, hau da el tinars jatetxeko patatak aragiarekin. Mark, ze muguzi utzi zaizun, da espada holan, ondo, idatzi, txorina bildua eite punto eus. Punto eus. Hori da. Eta, behitu, zerako, ona geratzen da, ez dakit jatetxekoa zelan egongo da, Gironara joan biko gara, baina txorinen egin joguna, da tondak erreza, Eta hau dolki batekin egin da ero? Ondo geratuko zen, ziur. Eta bauka saltxitxa puntua, bai ez? Mutik barrak. Bai, bauka. Bestela, bihar, astazkena, betiko errezetak. Hori da. Menestra bat ekarriko, tarkumiana, zu? Pentsatzen nahi naiz. Sorpresa. Erosketak egiten joan behar naiz, eta aurkitzen duen arabera, hori xeingot. Oin direzakit. Hala ba. Agur.